Igdealdek ikasitzein. Nahi alein ikasitzein. Zortzi urtetik aurrera ja batzuk ikasitzetu. Denak ez, baina normalena ikasitzetea. Xurugien behintzat. Mutien artian lagunen artian. Osa, mutin lagunen artian ikas. Nik uste hor da olako, eska mutien artian baiet. Eta oitura egia esan txikitat, bueno, txikitatik. Behin de behatxa sartzean, ja ikanaztea. Osa, ikan abiltzen. Baina niskin artean, ez da inbeste. Geba asko erabiltzen dugu gari ez bronka botatzeko edo bazilatzeko gara jean. Bai, oida. Baina ez ezin du konversazio bat, nokain, ezin dugu. Nik ointxe ez, baina. Baina ez toka eta ez noka. Oida. Bo, nik uste, askoi lotxa bezala bat egela edo gukin ikasitetea muti edo, ez zai ateatzen guri ikasitetea. Ez zait ateatzen nire zari, noka zitzeiten ondo. Mutiekin askotan egual behak, nahi abiaz noiz baititzen dira, denoka eta nik geho, ba, tokaz bueltaz, baina ez dakitela ditza eta orduan bazpare isildu. Bai, bai, bai. Nesken artian ez bago hitzeiten, nene, zundo neska batena tan noka zitzen, ozan, baldin bakit ez du lan noka zitzen zukazten, jo. Zatik gara interesatzei gota, arrastoi bat horietatik bai da, alo, jo, ba, mutiek ere biltzeu, eta gu zein lotxa emateko, ba, guazen lotxa ikentzeko ikastara gomini bat eukitzea, ikastea, eta hola ere biltzeko gai izango da, behi bezala. Osa, nien ahoituta bineska nuka zitzeiten entzutea. Bueno. Osa, igual oitun barko nintzen, baina guain bertan ez gau doituta, eta idez. Ez, ez, ez gau doituta. Ba, igual oitzeko edo arruntago izateko, ba, igual putzaten berko zen. Oida. Eta lehenengo zea da, lehenengo ikastia. Horro, eta ba, bai lagunekin, lagun neskekin erabilia izateko eta oinarri hori ukitzeko eta bai bezala ba, mutien artean, osea, esateko, nik ebakit hitz egiten, orduan aldea zitzen, zen nik ean zen gaitzut. Altxor bat da, osea, euskaldunan altxor bat da, ba, eta nik uste, eske, bada tresna baliagarri bat, en... Konfianza transmititzeko, o, azeket, bai, eta arro sentitzeko gure... Bai, azkenean gure kulturako parte bat da, eta... Ba, motibatzeko, oza, nahi motibatzeko. Eta aparte nik ustez, ikera biltziak iteula babi gertasun hori eta erakarri garri guadala gaztien artian, no? Tokatanoka eta esitzen gozatzen dira, azkenean. Eta oso politxe dira, bai. Oso, oso. Ez da, da gaina, ez dakit... Gure kultura. Hoi da, kulturaren parte bat da. Muti egiten diu eta nesartzea ez. Jo, eika zitzen berko nago, ez? Ja, ba, urten hori hartek igual ikastara bat antolatuko gula taula. Ah, apuntatu berko nago. Bai, bai, bai. I, badaki ika ikastara bengoa da. Bai? Bai, bai. Ego, neskia muti entzat? Bai, pientzat. Ah, bai, arra. Animatu, bai. Gorrengo gatxene. Ze, ingo jo ikastarua. Bale, jungo gatxe. Ze, apuntatuko gatxun ikastarua. Bai, anik eziko baitun. Animatu eta parte hartu. Ingo nio! Venga, ba, ingo nio. Parte hartzar ikastaroan.